Zoriontsua generalean oso pertsona irikia naiz, nahiko errexan ikusten eramateko, hitz egiteko, ze gauzatarako irikia. Eta hori generalean zoriontsua egite dituten gauza guztiekin, ez? Nire momentu txarrak ere badauzkat noski, baina uste zorte handia eduki dutela bizitzan, bai daukaten guztiekin, ez? Familiarekin, senarrarekin, lagunekin, nire egobidearekin, orain dipertiarekin jarraitzen dut, irakasle munduan ere sartzen hasi naiz eta izugarri gustatzen zait, orduan nik uste zoriontsu naizela hori izango litzakela nire deskripzioa. Txikita. Hori usten nire amari galdetu beharko litzaiokeela, ez? Amonari edo zaindu ni duten edo nirekin egon zian, oso neska normala izan itzan, ikusten, orain guantzekoan ikusten, nahiko irrifartxua eta beti nahiko pontentu duten itzana, ingurune oso ona neukalako noski, eta ikastolan eta beti talde giroan eta gustora, notekin ere enun inoizola arazorik euki, eta, bueno, oso rekuerdo polita daukat, bai txikitakoa eta bai gaztarokoa. Nire amari galdetu eri egunero dabilkitela hor, eta matasuna zer. Nik argi ikusten dut ja, nire badamakiten boa bat esaten ja, nire trajektoria deportiboa bukatzen nahi dela, gustatuko litzaidake datorren urtera iristea, olimpiadak dira datorren urtean Rion, gustatuko litzaidake han egotea, eta orduan, hor arte ez tarterik ikusten ume bat eukitzeko anoski, ze aurdun gelditu, aurra auki, gero hasieran kosta egiten da berriro. Orduan ez dit, denbora bat beharko nuke hor, eta ez dut ikusten hori daukadanik oraintxe. Nere asmoa, edo gure asmoa ez, baita senarrarena ere umea eukitzea da, ume bat, obi ezakitez, baina bai aitatasun edo amatasun hori nahi degula biok. Oraingoz, datorren urte o olimpiadak pasa arte uzten dut, ez dakit artean zerbait pasako dan, eta lesio graberen bat eta ikusten dutela ez naizela iristen da hori esategu, aprobetxatuko dugu momentua, edo agian oso momentu honean nago Rio eta gero eta esategu, etxe ustea ere ez guazen beste urte bete egitera, ez? Baina printzipioz ideia hor dago. Aktore munduan Goenkale bekarrik ezagutu dut, hortik deitu ninduten eta hor egon naiz, ez dakit zenbat urtetan lanean, izugarri guztua, eta gaina beti esan izan dut, hasieratik izugarri ondo hartu nindutela, nik ideia iken eukan aktore izateko, nien itzan aktore, naiz aktore, ez dakit ez esan, eta hasieran gauzak kosta itzitezkian, eta dana nik pentsatzen nuen, mundu honetan, kompetibidade mundu hortan bezala, ez, pentsatzen nuen, jendeak lagundu beharrean alderantziz ez, hankaia jarriko zizkiala, o gauzak zailduingo zizkiala, eta jendea izugarri ondo portatu zen erekin. Aktuatze hori gustatzen zait, eta oso ondo pasatzen nuen, ez? Pertsonai baten, naiz hasieran erekin antzekotasuna handia eukin aroak, pertsonaiak esan nahi dut, nik uste gero eta gehiago aldentzen jo nintzala, eta pertsonai baten paperean sartzeak bere puntu polita dauka, ez? Azkenean etzea zu, esaten nahizean edo egiten nahizean gauzekin, eta horrek badauka bere puntu bat. Eta geroan egoten zen jendearekin, ez? Azkenean, talde bat osatzen duzu, eta makilladorak, eta grabatzen daudenak, eta baita zure beste aktriz eta aktoreak ere, ez? Azkenean, talde hori galtzea, ez? Pena ematen du, eta lan talde oso ona eta gustora egoten nintzen toki bat zen. Krisiarekin, pentsatzen dut jende guztia komentatzen duen bezala, kirolari ere harrapatu dio noski, eta atletismoa ez da ez futbola, ez saskibaloia, ez tenisan, ikusten hiruola deporte oso fuerteak dianak, ez? Eta baina baitzen dela bajoi bat edo, ez? Hala ere nik uste krisiarekin bajoi hori egon da gero, agian jendeak bueltatzen ari dela berriz ere, gazte jende batez ere, atletismoa egitera oso gauza erresa eta doainikoa delako, ez? Iaia doainikoa oso ordaintzen du da kuota txiki bat gazteek, baino nahiko merkea den gauza bat da, ez? Nik uste horrek erakarri dula bai pixka bat jende gaztea gehiago gaztea orain berriro. Baina goi mailan egia esan, Euskal Herria, badauzkagu hasi dira orain ateratzen neskamutil batzuko ondo dabiltzanak, baino nibela ez da oso ona. Ni atletismotaz bizi naiz, eguneroko bizitzarako bintzat balio du, ez naiz aberatsa egingo eta ez dut irabazten inondik inora ere, futbolista batek edo irabazi dezakena. Baina, batez ere atzeko urte hauetan, Espainiko errekorrata puskatzen ibili nintzanean, goi mailako kompetizioetan postu politak lortu nituenean, eta esponsorrak zeudenean ere erresagoa zen bizitzea, ez? Baina gaur egun bekekin, ematen zizkiguten laguntzekin eta klubaren laguntzarekin ere, ni atletismotik bizi naiz. Kompetizioetan motibatzea,
generalean ez zait bat ere kostatzen. Ni konpetitzea izugarri gustatzen zait, oso kompetitiba naiz, iten deten ia gauza guztietan. Entrenatzea gehiago kostatzen zait. Hau da, nik juez bat balin badokat aurrean eta barra bat edo listoi bat ikusten balin maet, badakit horrek balio dula, hori zenbaki batzutan edo traduzituko dela, eta hori gero atera ingo dela, eta horrek ja motibatu egiten hau, ez? Baina egunero entrenatzea jutea eta saiatzea movimentu bat hobetzen edo saiatzea, ez dakit, eguneroko gauza horretan, motivazio hori gehiago kostatzen zait. Ezagutu duten gauzarik politena atletismoarekin nire senarra izan da. Nire entrenadore dana eta nire senarra atletismoaren bidez ezagutu nuen eta hori da eraman duten gauzarik politena, ez? Hortik aparte jende asko eta lagun asko egin ditut atletismoarekin, bidaiatu ere egin dut, toki desberdinak ezagutu ditut, selekzio desberdinekin euskal selekzioarekin egon naiz, Espainiko selekzioarekin egon naiz, jende desberdinak ezagutzen duzu, talde desberdinak ezagutzen dituzu, oso polita da. Irudia zaintzen da, neskek betidanik zaindu izan duten, nik txikitatik oroitzapena daukat etxean aitarekin telebista, amarekin telebista ikusten egon, atletismoa ikusten egon, eta errusiarrak beti ikusi, ez? Begiak beti berdez, urdinez ola margotuta, eta azkazalak, ez? Flores Griffith bere garaian izugarrizko azkazalekin, ez? Nik uste, emakumen politegoteko puntu hori betidanik existitu dela, maila guztietan eta atletismoan ere bai, ez? Kirolean ere bai. Mutilek nik uste bere garaian agian ez ziotela inbesteko garrantzia ematen, eta nik uste gaur egun kalean ikusten den bezala gizonek ere garrantziki ematen diotela bere fisikoari, atletismoan ere hori puntu hori nik uste nabaitzen dela baita ere. Egin nun bere garaian lagun batekin bai Ainoarekin kurso bat nik uste ez dela ezer gertitu kurtso hortatik. Zegoendik makillatu ere ez naiz bat ere makillatzen ere egunerokoan. Eta aldiz, konpetizio garrantzitsuetan, nire puntito, makillajen puntu txiki hori ematea gustatzen zait. Momenturik gogorrenetik hasiko naiz, gauzak ateratzen ez dianean, eta nik badamakit denbora asko, aurreko denboraldia ona izan zela esan daiteke, baino aurreko denboraldiak gogorrak izan zian, saiatu betiko gauzak egiten, betiko marketara iristen, eta etzea iristen, ez? Lau leno, lau berrogei erraixa egiten nunean, eta 450 saiakeretan aritzen nintzenean, nik uste zula gehien zaudela, 30 ez zula pasatzen, minimak gero daltuagoak diala, neskak gero eta gehiago eta hobeto saltatzen dutela, eta ni berriz tokian gelditu beharrean pixkanak atzeak aju naizela, ez? Orduan ikusten dutana haundi egiten zaizula, eta zuk iritsi nahi duzun tokietara etzeala iristen, eta hori egunerokoan traduzitzen da, gauzak ez diateatzen, momentu oso gogorra pasatzen dira eta txarrak. Baina nik oraindik hemen jarraitzen dut, gustatzen izugarri gustatzen zaidalako, eta bestalde batetik ikusten telako oraindik nire marka honena oraindik gainditzeko gai naizela, edo nik uste detela hori baino gehiago balio detela, ez? Gero ateako den edo ez, hori ikusi beharko, baina nik oraindik esperantza edo gauza hori daukat hor barruan, ez? Horretik jarraitzen dut. Eta momentu honena asko izan dira, ez? Lorpen honena desde logo Atenaseko Olimpiadatan 6. postu hori izan zen, baina momenturik politena nik uste dut izan zen, nire lehenengo Espainiko errekorra puskatu nunean edo egin nunean, eta Iruñako txapelketa batean izan zen, eta 4:32 saltatu nun, Espainiko errekorra 4:30 uste dut zela, 4:11, eta 4:32 saltatu nun, eta 30-eko minima zen lehenengo nire Europako txapelketarako, ni inoiz ez nintzen horrelako txapelketetan egon, Espainiko txapelketan besteik ez. Orduan, salto horrekin lortu nun alde batetik europeorako txartela esan dezagun, 30 zala eta nik 32 saltatu, eta Espainiko errekorra 31 izan da 32 saltatzea, orduan momenturi gogoratzen dut ez. Danak korrikaz, entrenadorean gana jun, izugarrizko besarka da handi bat eman, ez da, dopin behar deu, dena legalizatzeko, korrikak mediku baten bilatan izan zen emozioz betako momentua. Gero, momentu oso politak ere euki ditut, esan bezala, lorpen aldetik Atenaseko izan da, eta beste momentu asko ere, beste Espainiko errekorrak, edo minimo bat lortzea azkeneko momentuan, edo horrelako gauzak ere oso politak badaude.